Betoren saria irabazi zuen hemen, Baringoak mugitzen, metro batzek hartzen ari da. Oso gorra, Alex Egaert, Alex eraso Egaert, gorra. gaztea. Erne gizona bakarkako lan saian oso ondo ibiltzen da, eta denainen aurrelaxe lortu zuen garaipen azkeneko kilometroetan aldegin. Eta Hagenez izan zuen aurretik, baina ari ziria ederki sartu zion. Eta orain ere Bisma taldeko gizona gutxi nahi ditu atzean Alex Egaertek. Europako txapeldun erlojoren kontrako saioan. 23 urte azpikoetan, bi aldiz, bigarren ere bai munduko txapelketan. Etzen hain ondo aritu, berak uste bezain ondo aritu errojupekoan, Helburu zuen, baina huts egin zuen, bai. Bai, bizikletarekin arazoak ditu, errojupeko bizikletarekin, talde berria du, Barina urten Alex Egaertek eta bizikleta aldaketa izan du, eta esan zuen hor errojupekoan oina edo hanka lokartu egiten zitzaiola, eta hor hainik arazoak ditu bere bizikleta berriarekin. Eta tartea egin du, Tartea egin du, eta Bismak ez dauka... 2 kilometro eta erdi baino ez, Bita berreun. Lan egin beharrik. Ez dauka harrapatu beharrik, eta sprinterren taldeak izan beharko dira horre aurrea pasatu behar direnak, ez? Lan egin dezala Alex Egaert. Bai, Ruben, 16. postuan sailkatu zen. Flandriako turrian 15. klasiko zalea da, ordekan begira bere giharrei. Gizon indartsua, pedalkolpe ona, postura egokia, erlojoaren kontrako saioan zaildutakoa. 2 kilometro apustu gogorra dauka, ez da tarte handirik. Movistar bat ateratzen ari da hortik. Soudal izango da Soudal, atzetik Movistar. Hori, Van den Bosch da. Tudorrekoak ere sartu dira, Florian Stork daramate. Hor multzo nagusian. Hemen Lorenzo Milesi. Eta lanean sartu dira Tudorrekoak, arriskoan ikusten dute, etapa garaipena. Noizakoak ere, bikain hor. Burura gerturatzen ari dira. Parte polita hartu du, Bai, honek eutxe egingo dio. Ondo eusten ari da Alex Egaert. Ordekan garapen handia mugitzen ohituta dago, horretan du bere espezialitatea. Ez du amore nola nahi emango, indarrak neurtzen badaki. Eta hor sprint bideratzailea handirik ere ez dago, Legnesun jarri da orain buruan Norvegiako txapelduna. Helgar, beratzean, eta Lolan. Eta esprinerako Narbaez kulsek ere daramate, gerturatzen ari da. kulse dute esprinerako. Eta Narbaezen gurpilean Aular. Hor Egaert azken kilometroan aurki, hor da 8 kilometro besterik ez. Aukera du hor Egaertek garaipena lortzeko. Ziria sartu dio, momentuz pelotoiari 600 metro besterik ez. Tokatira polita. Berea dela esango nuke. Bai. Berea dela esango nuke. Egaert azkardoa, Egaert ez dute harrapatuko. Hau ez da, ordekako etapetan izaten den trenoa, horra abiedura ez da Egaertena, baina askoz ere handiagoa eta txirrendularia erlojoren kontrako saian oso ondo ibiltzen da. Eta hala ari da erakusten orain. Bizkor jokatu du Flandriarak. Barengo ziklistak hor, ondo eusten ari zaio 200 metro besterik ez. Garaipena lortu dezake gazteak. Lehen garaipena eman dizaioko Bareni, hor du eskura dauka garaipena Liguren. Eta hor da garaipena merezita Alex Egaertentzat, ausardiaz jokatu du, ziria sartu dio multzo nagusiari. Eta Ton Aerts